Kaixo, Naia Zudaire naiz, igerilari paralimpikoa. Tokioko Joku Paralimpikotan egon nintzen eta pasaden urteko mundialean 3 brontzezko domina lortu nituen. Igeriketan 4 estilo daude, igeriketa 4 estilotan datza. Tximeleta, bizkar, bular eta krol. Bular, tximeleta eta krol beruntz egiten dira eta bizkar gora begira. Bai bular eta bai tximeletan bi besoen mugimendua da eta krol eta bizkarren beso batekoak. Uretara sartu baino lehen, lesioak ekiditzeko 15 minutuko lehorreko beroketa bat egiten dut. Bertan, ariketa desberdinak egiten ditut, bai berotzekoak, bai mugimendua lantzekoak. Tximeletaren helburu nagusia ondulazio bat bilatzea da. Horretarako, bi besoak aurrerantz botatzen ditugu eta aldakarekin ondulazio bat sortzen dugu. Bizkarrontz berriz, buruz gora da eta helburu nagusia errotazioa da. Horretarako, hankak alternatzen ditugu eta besoak mugitzen goaz sorbalak mugitu. Bestalde batetik, bularruntz bi besoekin ur gehien lortzea eta hartzea da helburu nagusia eta horretarako besoak uretan sakontzen ditugu. Amaitzeko, kroluntz, hankak alternatiboki mugitzen ditugu bizkarruntz bezala eta besoak ere alternatiboki aurretik atzera. Igeriketa kirol paregabea da, azken finean uretan sentitzen den askatasuna lehorreko kiroletan ezin daitekela sentitu, hori dela eta igeri egitera animatzen zaituzten.